Bidaia guztiek izaten dute hasiera bat. Lehen pausuak, esperientziak eta betirako geratuko diren oroitzapenak. Tamalez, bidaia baten amaiera ere bizi beharreko momentu izaten da. Hala eta guztiz ere, itsaso zabalak ez omendu amaierarik. Eta horregatik lurra behin betiko zapaldu aurretik, oroipen berriak sortu behar ditugu. Hau loguria ekatena. Ja, ikusten zaikiot, bai? Gaina hoztu indu, Fresko da? 18 gradu. Bixi egure azteko, perfecto da. Zeiko aldeu. Riko aldeu. Ez dakinek, Deskantzo. Deskantzo pixka da. Ez un deskanso pixkat. Bai. Bai, distantzi pixkat. Bai, fuera. Tu a Boston ega California pixka digu. Ondo moldatu gea, Ez da azpi? Bai, normale, bai. Nik uste bakizu zeitzen digun bai. Gero putzuta, nik putzuta ikerri saltu eta. Hori? Horrekin. Zer? Terapia egiten zuen. Hori? Etxe jantzien da. Olako, nik hori jarriko nuke Euskal Herriko mundu osoko lantegi danetan, txaso behar bat, zoze damakotzen, zapla. Putzua. Baldegu zer? Zer. Plentzitik bultako sobrat eman behar bat. Ondo iruditzen bazaizu. Ni oso ondo iruditzen zait. Iruditzen bazaizu ere, bai. Bueno. Aizu, bani oskaldea bota behar dut. Oso ondo. Ikusin behar dut, aber nola itxen duen talka, paintan kontra. Gure belauntzi maitie, eman jozu, bizte izo bat. Bale. Hemen nahin gura leku hona da, baina itxaso detxentik guada bila. Bale? Hau patu aldezu, osorrak utzituzu. Igual oire, Patu egin dut. Seguro? Nien aizu bestelakoa. Segi. Aio! Errarte. Sensazio gutxi ongo die, hain goxagarrik dienak. Oinutxi jarri, sentilu are guztie eta itxasoa fresko. Aventura bukatzen ari da. Zeinek esan bartziten nahi duela 2 hilabete, hainbeste ikasiko nuela, hain lagun honak egingo nituela. Ba oso pozina, baina, pena ez ere bai pixkat. Baina, gauzak baita zentzu dute horregatik, ez? Gauzak hasi bezala baita bukatu egin behar dielako. Eta horrek ematen die baita balio berezi bat. Plentzian denboraldi luzeak egindakoa naiz. Bere txokoak eta arrantzarekin izan duen harremanaz berriro ere disfrutatzea, gustuko dudan sentsazioa da. Baskarinik bada edo? Ba, ez pentsa. Ez? Joso txarra. Etzarete atera? Ezin da atara. Ezin da, Buelta erdia eta barrura. Buelte mondu ostabe. Ondo, zein berdezue? Hemen barruna amarra? Bai, horra barrure junguara amarraten. Utziko aldia zue laguntzen? Bai, etorri. Arrimona. Ba. Bueno. Egunon. Egunon, bai. Ze? Ondo edo? Edo. Bai, esan behar, baina Gaur gurtzako egune txarra. plan aldaketa, ez da? Gaur fastidia da plana dana. Ibon naiz ni. Jose Miguel Gondra. Jose Miel, opa, egunon. Inigo launa. Inigo, zelan, ondo. Eta zein dozue ba? Irtetzen hasi eta... Bai, eske joan gara parejuk, zein txipiro txikerrak hartzen batzuk hor baiat. Baina ezin, dana, oleatu oitzela. Baian harrapatzeko. Baian harrapatzeko, baina ja putxo toleatu asko. Sartuko naiz. Nego antxe sartuta, gauzak eskatu zazi behar dut. Bai, Inporta zaizue horra eramatia, mesedez. Horra bokanara. Bai, horko sarrera hori ikusi nahi dut. Hemen, udaran da pentsatzet hemen da honen barkazio morduakin, jendia horren kai eduta geratuko da, ez da? Klaro, bai ez. Bajamarrian.
zu onantza basatoz, eta beste arantza hostelo problemetauz. Claro. Eze, kanalati urten inberdozu. Claro. Hemen profesionalik geratzea alda, plentzia. A ber, plentzin hauntxe ongo die, bi badauz. Bat haitxuze pasako, nenen lehen guzue, arten urtean, embarkazio barrilean. Eta? Baina, kendu inber. Zerratik gan. Ba, osta behor. Bai. Bai. Kendu indeu embarkazio. Eta kendu indau? Bai, kendu indeu. Saldu indau? Saldu indeu. Ezin zualako hemendik sartu edatera, Exactamente. Hemen ja hasten daia instituten kompletamente ja. Hemengo, lehorreko sarrera hontan, hor dana ondarra pilatzen. Dana da kompletamente holan atxa. Zertzea, bertakoa? Plentzikoa? Bai, baserrikoa. Baserrikoa? Barrioko Nongoa? bat. Zaratxagazakoa. Zaratxako, Bai. Andraka ondoan, ez da? Andraka ondoan. Hor, idipare hona daude, ez da? Ba, lo creo, bertokoa. Idipare famoso diorko, Andrakako. Bai. Iputzen kontra behin du hor, Bai. Gokuri herrikon kontra, Olbienen kontrata. Exactamente. Ja ikusten da ja txapleo txue. Bai, hemen movimendu pixka bat dau. Nigo, barrua jungo algea, bazpare. Bai, buelte munguz, da? Bai. Arrantzarekin lotura galtzen ari den herri batean, biziki eskertzen du Jose Miguelen lekukotza. Josemi, hemen jendeak non uzten ditu, ontziak. Berton errekan, Bai. boiak dauz. Bai. Eta noperak deko boia bat. Vale. Eta gero txintxorro txue, txikerra araboiara joateko. Ara juteko. Pentsata dau, putxue pantalan gehiago ike. Karo. Zerratik ez dauz pantalanik hemen. Problemak, kostaki. Hemen garbi ikusten da, tokirik ez da hor. Ez da, Ez dela toki ederra, Toki Plentzia, Politia, oso politia. Uan udaran, horrelangoa kanpoko jendiaz, ez da? Asko, Bai. asko. Nondik etortzen da jendia? Bilboti, Bilboti generalmente gehiena. Gehiena Bilbotik, ez da? Uste aldue, Bilbotarrak. Ez, danataringo jagore. Hauna. Bueno. Segi olantxe. Bardin, segidu onbo, Eskuminak eman, Andrakako zei. Eta zuk hori otarre. Baserritarra. Vale. Venga ba. Geharte pari. Bai, aio. Apa, neskak? Egunon, zeizat hemen, dantza baten o... Pirauan ibiltzen zeate. Bueno, pirau hauek desberdine die, ez? Zaldie bereziki luzeagoak, bestekin alderatuta. Pista? Piraguismo de pista. Piraguismo de pista dau. Bai. Vale, eta zertan datza, zer dauke diferente bestearekin alderatuta? Daude distantziak, eta izan basa lasterrena zure distantzian. Ba, ni probatuko nuke. Mineko saltxera naizela ere bai, eta pikatu itxan ez oserre, baina zuekin naiz pikatuko. Ze galduko ez seguro. Osea, vale, a ber, esplikatu jazue. Eseitzeko, hementxe, garbi ikusten dut. Vale. Ikusi ekile badaukela hor. Timoia. Timoia. Zu jartzen dituzu horroinak, eta mugitu nahi duzunean zure itsasuntzia horrantza, Bai. Bate duzu ere horrantza. Vale, estrigorra edo baborra. Kasken illa. Oso teknika bihurtu nahi. Vale, orduan. Hola hartzituzu, bi oinen tarten, da alde batea eta bestea. Sensazio ematen dit, oso erresa izan baraukela hemen buelta ematea. Bai. Vale, eta behin buelta manda, nola jotzen naiz? Ematen diozu berriz buelta eta... Ura ezartzeko. Vale, ba, venga, neskak, saltxoa? Bai. Vale. Hala ba. Venga, neskak. Lasai, lasai. Gero bota, oain botatzen dauketenen. Oso ondo. Erki askia. Osea, hau abdominalakin kontrolatu berrako zuzio, ez? Oblikuokin. Mixturi seituko izu. Now let me see you through the tightrope, and I'm still dipping on it. Ematen baino, zailagoa da mantentzea bakarrik ja eseita. See, I'm not walking out, I'm trying to run around it. This ain't no acrobatics. You either follow or you lead. Yeah, I'm talking about you. I'll keep on blaming the machine, and now I'm talking about it. Talking about it. I can't
Arro egoteko 11 arrazoia dauzkat neska gazte talde honen esfortzuak ikusita. Eredugarria da beti oihartzun gutxiko kiroletan murgiltzea. Nik ere murgildu nahi izan dut, baina zentzua erratu dutala iruditzen zait. Han, gure maitena! Han, gure maitena! Ion! Oane putzua erori izazu! Ez dakizu zenbat aldiz! Baina opuztuita zaude! Ni blain da nao! Ez ditzaikut ikusi, txaben buelta eman behar. Eman estriborrai da, kortu balantza! Uste baino zailago dau! Brauzu! Ibilin, ikasirein dezu, Jo, eman diozue harra! Raketza! Herria! Han gure maitena, jirabira egin dio piraguak, beraren gana noa. Ea, ze joera ateratzen duen. Egunon, eguerdio, no? Zemuz? Ondo? Zemuz konpondua, gure maitena. Bueno, nik hemen jirabira ingo, Ez? Sartu, probau. Justuko sobre batik ondo? Bale? Ega, bazkarie, gaurko bazkarie. Baina zein da postu? A ver, zein apustu. Zein da postu, Erriko zeona, etzala erriko. Bi aldiz erori ezen. Ez, bi! Baino, gungo Hanik uzadezu embarkazioz, bi hori. Hauntza jundatorri, Bi aldiz, ez erori. Behin bai. eta behin bai. Nik esate, bi alditan erritzen bazea, ze horrepatzezu. Behin eroizkio, neonek. Vale. Venga, da. A ver. Azti korrientekin. Eta, hauntzaino jungo zea. Gero korrientekin, bortatuko zea. Eres kontatzen. Vuelta, eman vuelta. Vuelta, eman vuelta. Bai. Ikusizu, nola dijo. Flipantea da. Just. Beste behin da zer repatzezu, Zagitea honek gura, zagitea. Zagitea bazela ez. Venga, beste behin. Beste aldea. Torna, zure torre honek. Ni nahi dut Elefante africano, Bai. Gepardo, amapola ere bazinen. Amapola, gogoratu, Ni zergatik Ni erori bazkaldu, nahikoa. baino toki baten dotore dana, Zukeldu pala. Pala, Pala egin bai. Esan bezala, toki ba, baino eta justua, Ni bokaioak eta historik ez, Behar da moduko bazkarien egin. Arrautza, Ez, paria. Venga, guazen. Justo apatuko. Mil eskeren eskar. Maitena kirola egiten ikusteak gozetu egin hau. Edo zein aitzakia ona dugu bapo bazkaltzeko. Ta noa gonbidatu behar nauzu? Ondartzapera, bai, arroz pare bajan dituzu. Arroz paria, txerralda. Zapatzu izopaik ez olako, ez alako garaia. Zein da zure plater gogokoena edo azkeneko gauza zure izan jan nahi dezuna, arrautza prejitu parea. Jo, gaztelu bat txekun galgea. Bai? Sekula aletu altzea, gaztelu bat sekula. Bai, nola ezpa. Apa, kaixo. Apa, kaixo. Iepa, egunon. Bazkaltzeko tokila balduko zuen? Bai, Bila honentzat. bai, Bai? tranquilamente. Aurrera ba. Ze toki dotorea. Eskaparate harrak ez be, Bai, bai. Ara. Hemen deko zue parrillerua, nian aia. Bai, Apa, Bai, kaixo. familia, Jon deitzen da. Eta, bueno. Orduan familiko zaudete hemen, ez? Bai, ja daroguz, ja berrogei urte iaia hemen. Berrogei urte. Iaia. Hemen bertan, berrogei urte. Hemen bertan. Gure bozue, holako gauza daztatzea. Bai, esartzen basaria hor berton. Ze gomendatzen diguzue. Itxaski batzuk hartuko neuke, dana saiatzen gara dana parrillan egiten, da hori da gure mundua. Ez diazu esango lanpernak parrilan ite dituzuenik. Bai, Bai? daztako dozue gure bozue, hemen deko zu aukera daztatzeko. Jesarri gure bozue hortxe berton, Vale. eta hasiko gara ja bidaia. Azteko litzen. Bueno, hasiko gara, ze igual zikinduko sarienez, bero bat jarriko dugu. Ai ba. Bai, Bueno, ni prestatuko naiz.
ez ikintzeko arropa eta hori. Aizu, barkatu Iker. Hemen atzen maten da, Bilbotik nahiko gertu duela. Mira. Galanta, Zena bero txikie. Aizu, ala hobia. Hori eskertzen da. Agia zuzenen hola jartzea da, ez? Txikia baino hobia. Hori da. Baberoaken. Nik babero jartzez zetela. Oso potxolo zaude baberoi. Ia ba. Zuk zipizza peletza altzen du. Bai, zauze. Haren aita jartzezu. Bai, egie da. Oso ondo. Bueno, bai. Bueno, ba, hasiko gara lanperna batzugaz, baina brasara indak, bai? Disfrutau eta berse iruditzen jatzuen. Hau. Ziur baiet. Hona egin dizuela. Una jatea. Ikonreko baten Niko niko nuke irrintzitia bota, eta, bueno, dakaten posaken. Bale, baina irritzia bota, baina lehen hau nola jatea. Nola jatea. Ez que ez da sekula jan. Lehenbiziko aldiz janun, serio. Bira, Venga. ez. Zer, Olartu. Hortza, ertzonta. burban flashback bezala. Bai, eta zazt, hone bira. Eta gero barrukoa bakarri jatezo. Ah? Zer dakarkizu hemen? Hau, le bat, zati bat, bale? Ze bizipoza, Zoragarria izan da Jonek eta bere familiak eskaini diguten bazkaria. Baina orain Pilartxo dugu zain, bidaiak aurrera egin behar du eta. Bala izun laka, martxa atrasa. Noa jone, zuatzea jone aldezu. No, que marcho. Ala gon. Zatzea. Osea, bueltea manda. Oso no, zer da, basiko baino basiko guadao. Zer? Basiko, nada. Ez teka, atrasik, bulta, eman behar. A ver, venga, vuelta, baino. Pilartxo guat? Hau, ea. Zain zatik dituzu? Zatik dituzu hemen? Jatzeko, korrintia began goitu. Aizea noite. Adarra jotzen aiza? Aizea noite jatzeko. Eta zet. Ibon, tío. 3 metrota gaude. Zuri. Trakolin horrek ez dakit zertzauken. Izu, Ai, manua. libra baborra. Libra baborra, venga. Zia bogaitza bak izan zen egon? Ba, berez ez. Boga da aurrea, pasila da atzeaka. Orduan, batek boga, eta bestiak zitea, zia boga. Hau da? Aiz da polike. Ja. Abante! Ieu! Noa jungo gea. Gura amona batek zuen ezen, Filipinetatik hauntza jungo gea. Gaztelu gatxea. Bako izu erdaon, lurmutura hau pasata, Armintza. Armintza. Ez hau tezu Armintza? Aituta bakarrik. Bixigu arrantza dueten toki bakarra, Armintza. Eta ego do, Lemoizeko zentral nuklearra. Ba, Lemoizetik guazen pasatzea, eta gehortio, ja, Gaztelu gatxea da. Nahi, ez un tokia. Gure hurrengo bi geltokiak eraikin harrigarriak dira. Baina kasu honetan zentzu honean eta txarrean. Lemoizeko zentral nuklearrak errespetu galanta inposatzen du bere albotik pasatzean. Inoiz erabilia izan ez gozen ere, sekulako hondamendia sor lezakeena ikusteak barrualdean mugitzen dit. Gaztelu gatxe! Ez dakit igual ez den politioa hemendik, Bermeoko itxasontzi bat egu zitezuen. 3 buelta ematen ziluzten, 3 baborra eta 3 borra. Bota dure egunen, arrantza honako patzeko. 600 urte inguru, kostaldean zen gertatu. Itxas gizon zarbatek, behintzatala zidan kontatu. Enbatitzela gaztelu gatzen, untzi eder batzuen hondatzen. Gauza bat aitortu behar dizut. Ni oan unbeste jendetarten ez nahi zigo. Nahi pereza pixkat emateite,
Baina Batez, junei. Bera hori kasu iten izaigu. Baina junei da, eta espalden ez dela junei. Atxaldeon! Apa? Horra marratzia bai! Bai, ez da? Vale. Zer zabiltzate ba? Norpekaritzan? Abai? Aizue, kaldera ba? Ama Virginia nun gehatzea hemen. Abai? Zema metroko sakoneran? Jo! Orduan ez dago, ikustea ez dago. Zeuen ondon amarratzia aldeukau. Zamutiliak? Arraztion. Urpekariak, zarie? Bai. Hirurak? Hirurak, bai. Aizue, horra geistea baldao, zuekin? Bai? Ni gore jotzeko anintzen, hasi gore joko naiz. Ez animatzen zu? Ez, ni gore joko naiz. Bale, nik ero igoko naiz. Lasai hartu. Zabakizu, beraka juten zeanen, pixka gobietu jentzela. Pixkatez. Arnasa, ba, lasai hartu zazu, gozatu zazu. Gozau, gauza poliki izango da, horra bera jutea. Eh? There's nights turn the day to the hours. Blows coming down, coming down. Ibo Gaztañazki. Arratsaldeon, zelan? Ondo. Aitor. Aitor, zamuz? Oso ondo. Ondo? Edarki. Non dago Ama Virginia hemen? Hor, hemen azpian dago. Bai? 10 metrora, bai. 10 metrora? Ze Ama Virginia da? Zehazki? Begoñako 10 Virginia. Begoñako Ama Virginia, Ni ez naiz inoiz ibili. Horlako presteekin. Bai. Ez da normala izango ni 10 metrora geistea, ez da? Bai. Bautizotan, jaisten da jendea, lehengo alditan, 10 metrora, 8, 10 metrora, tranquila. Neopreno jantzeko dut? Bai. Atu. Neoprenoa... Hori jo! Zer zabiltza? Zinatela kutsi. Zien zule horreatu? Horretuk, talka, iken duen. Hori. Jo gaztelu batxak man daue, Bai, hoi nahi denik. Apa! Non arratsaldeon? Atxaldeon. Autoa? Horrela? Bai. Tired of seeing adventures on a cafe wall. Think I'll take a turn from the lone road. Think I'll write a tale of my own. I'm going southbound to where the ocean's flooded. Bueno, Ander, zure ondo, bale? Zaindu jazue, Ze pixkaro tensuna, urduri nao, bale? Gau bate lasai, Hartu, lasai. Orain gure jugo naiz fijo, no? Ba, bi? Lasai. Itxasoa eta ura oso hurbileko izan ditut beti, ez ordea urpekaritza. Itxas bazterra hau, urrazpitik ezagutu behar dut. Bueno, bentxe nago, Gaztelugatxe azpin. Hemen 10 metrora Begoñako Ama Virginia hemen dago. Hemen Ander. Hor, zer behar deuna. Distantzia azpian. Reguladorea ahora. Hau da, bizirik mantituko nauen Hori da zure osagaia. Hau da nere bizitza. Hori da. Orain, kendu behar duzu presioa eta gero jaisten hasten garenean poliki joan sartzen. Eta gero, konpentsatzen. Bai, hori beti. Une oro. Ba, rest. Bai. Gobiatzen naiz, momentu baten gatu naiz, arras hartu gara, bale? Nago tranquilo. Gehiago lasaitzen, Hori da. lasaituko nago asko, zu baldi bazadu ere aurrean, bale? Erabat lasaitu naiz, eta horri esker, Gaztelugatxe azpian dugun altxor harrigarri hau ikusten ari naiz. Bueno, mutilak, eskerrik asko, Oso ondo, hor gustora nago, ze momentu baten sartu zaiteztu ezuna eta lasai egon naiz. Oso ondo, Oso ondo, lagunak.
eskerrik asko. Eta basagatik. Haupa, Aitortxu, Ander. Bai. Ibon, ama Virginia ikusi zu? Hoxe, ikuture bai. Ze ona, tío. Buah. Ze kontin zauden. Bueno, mutilea. Bueno, Eskerrik asko, Venga. aio. Dugun, minik hartu gabe. Mila esker. Flipatu inda. Ama Virginia, ketxinea. Eta ikustute. Bai, dana da zeitu. Dana da zeitu, no? Behin ja horre onda, daukezu hola, dizdira berezi bat daukezu entxu bertan. Zuz, Ilo gabe gelditu naiz? Bilo, como gea, ara ikustea euskitea nola zartzean. Bai? Bai, gutxira. Venga, tita. Guazen! Venga, saiatu garrauke hilotzen, berandu izan baino lehen. Etizan golpek ematen izkiazu. Bueno, egoera hau da. Orain, baretu indala pixkat itxasoa, beize saiatzen nahi gehi Ibon eta biok elkarrekin, baina kontuatuko zeate, argie badoala. Vale, denbora gutxi dauke bilotzeko, Listo? Martxa! Barre, oso ondo heltzen dira, Joder, saltxa bakoitzen sartzen dira. Hine bada. Venga, hemen dio, zeitu jazu nahi. Hemen da bidea. Zure baborrea. Jaha! Venga, Brillo. Venga, bat, bi, Venga. Baby, it's a dark outside. Come on over, stay with me. Borra, zezazu, Ez dutela iritsi gehi. Eharrekin hasi zen. Ida. Wow. Ze toki, Hau ez da presak egiteko leku, Bueno, eta hoxe da. Azkeneko pausoak. Eta... iritsi geha! San Juan de Gaztelugatxo. Tipo atraktibo zen? Mira. Badoa. Bakizu zergatik izena duen Gaztelugatxe? Zema? Bi teoria daude. Bat, Gazteluko atxe. Gaztelu eta gehi aitz. Gazteluan, aitz gainean dagoen gaztelua. Eta bestea da, Gaztelugatxe gaitzetik. Gaitz latza. Esan ez dazela, gaztelua hilotzeko latza izan da. Bira. Hatze posa. Ze politxe. Juan bokadilloa jango de. Azken argi izpipean igo gara Gaztelugatxera. Aurrean ditugun bista zoragarriek ez dute etenik. Bokadilloa txarra. Atzo, une magiko batean Gaztelugatxen agurtu genuen eguna. Gaur, gure bidaiaren azken eguna da. Egunon. Zer? No, gutxin da. Bai, baina bueno, ondo. Ondo, zuzemuz. Ondo, guardia bukatzen. Hori jo, Zer? azken egune. Oso aktoratzen hau. Bai, bukatzeko gokina da. Bai. Bai? Joder, pues bai. Zu agurtzeko, güey. Neki nahi zehartzea. Azkenin alkerren falta izango de. Azkenen, bai? Udara guztia batea eta bestea pasata. Ze intenso izan den, Ze politxez. Ez dauket hitzik azaltzeko, azkeneko hilabete hauetan bizi izan deun hartu eman hori itxasuarekin zer kutzi den barrun. Zerbait sakona. Denbora behar durre. Bai. Gauza bukatu izan dira. Ala behar du ez? Eta onartu gauza bukatu izan dira eta ekin. Bai. Hemen argi bili behar, oso gutxi behar du. Gainez da. Bakarren bat jotzeko, Distantzik ez dio ondan tzematen, Bat ez da gehizu hau 5 metroa daun, edo 5 metroa daun. Hori da hor badare batzuk, ze politxe dien. Polita baina argi, Egunon! Egunon! Arrimatu ingo gea! Bai. Zure estribo horretik pasako naiz, Botatzi zute? Bai. Tori. Bueno, egunon, jauna. Bai, Eta izena nola dezu?
Nik Juan Carlos. Zartzabiltza bakarrik, Juan Carlos? Bai, etxe, bakarrik eta onduen. Bat harrapatu aldezu edo? Ah, bueno. Bai, txiko favorez? Bueno, ze pinta daukan. Ole! Bai, horrek ondio bizitaz. Jo, eharra da. Aizu, Juan Carlos, laguntzaiei behar aldezo. Bai, beti mate etorrezkeo, laguntzena, giozo. Ba, ni animatzen, aiz? Zuk aukeratu, behazain darra e oriotarra. Oriotarra. Oriotarra ez, behazain darra! Zatik oriotarra? Nire guratxoan ingurukoa. Zu nungoa zea, nungok zea. Nire gaitxa san atangoa. Bez, bani nijo. Atangoa? Argi, putzu edo. Ja, lasai, ontzaike. Bueno, ya. Paskatiago, gartezun afatiago. Nunga itzakea? Nik eba sartuko naiz. Zuk ikasi, txipiroitan ikasi. Ni ikasikoet. Vale, beka, gero arte. Venga, Zuten konsulta, Azkenengo egun honetan deban geratuko gara. Gaur, San Roke omentzen dute. Jaia eta giro aparta izango dugu edonon. Festan murgiltzea ez da modurik txarrena, elkarra gurtzen hasteko. Ipa, barkatu, egunon, zerria festak? San Roke festak. Bale, eta zer da bauan? Hasizian da gaur San Roke eguna. Eta zerbait baldago zen, tianen bato? Entzierrua. Bai? Bai. Eta entzierro altzuaz? Animatzen altzea, ze. Ikusten gongo naiz? Bai. Nola ezu izena? Inigo. Ibon. Uste askotako. Bale, ondo? Arki. Ega, guazen hau Hemendik ikusten dena da, han zezenak azalduko handik. Bai, handik ja ikustu dituzu. Eta? Datozera oso askar etortzea. Orduan beharrezuna da pixkat, atzea begira hau. Eta ikusten dituzunen jakorrek hasi? Bai. Bono? Banire? Eso. Negin berdet, asko jota. Hemen ikusi nola datu zen, leku bat hartuta, barra pasu. Bueno, hemen bakarren bat lo oso gutxi edo bate ezin da ere ikusten denik. Bai. Tokau izan zau, baten loikin gabe eta itziare, bai. Bai, indalde. Egin izan dugu, lanetik pixkat. Jendia sartzen da, gau pasein da. Bai, claro. Bildurrak enduta, ba... Libre edo San Ferminetan bezala aparte dut ditu. Ez da, hoten. Hemen ez, holako kontrolik ez da. Ez. Bueno, a ver, ba. Bator, aiba. Utzi lurrian. Beste bat, Beste bat, baina, bueno, Lara lurrian. Txipi festa dau. Zenbat urte amazkizu hau iken? Ba, nik 80-tik, nea. Asko. Alaxe daukuzun esku, Bai. Bai, nabaritzen da, daukuzu, jariotasun bat, hartu, bota, beizte. Bai, beste urtea. Jasotzeko. Zer dauke honek berezi bezala? Zenbaten dizu honek, txipitan ibiltzeak? Ba, oso pozgarria da. Gaurko eguna, por ejemplo, gustatzen diren bezala, baina gaurko eguna bezala, ba, ez asko. Eta zu bakarrik etortzen zea beti, familikon batekin, semela daukezu? Gaurko ordaman barko zuri handi hori da nire emaztea. Eta emaztekin orduan, nori izena emaztek? Mari Carmen. Mari Carmenekin etortzen zea orduan? Ez dago hemen, dakitenik ez dago kostan, ondarrotikene, ez dakiten larra biraino, baina ketariaino ez dago emakumeik bakarrik juten danik, Zergatik itxen da hola, plas! Ze ikusten zailo botatzen dezune propioa zaplasteko modu nitzezu. Garbitu dekendu beak gusten duen moko hori. Bator. Bai, bator. Ono, iazuk, txin. Gabe, Poliki, segi. Jode, ze luzea da, nau? Bai. Juan Carlos, eman diazu luzea? Betxo. Lehenbiziko txipia! Pentsatunen, eta leiritsiko azotu, ze luzea da, nau? Apa! Hola! Erke jarri zaitu, tanei, Guapo gehitu, Nire lehenbiziko txipia hartu, Juan Carlos, abetzaitaztuko, Abetzaitaztuko. Gainea marka eta guzti, Marka, bai. Esaten dara, marka de guerra, dauket. Bai. Autentiko. Eta ez da rimela, txipiroia da. Txipiroi tinta da. Txipiroi harrapatzearen oroigarria dara matetxera. Horretan orain txupina. Venga! Íñigo, estamos un día. Ondo, azkar, Azkar, baina, bueno, azkarro jun izan dituk, Bai, Gaur nahiko politia etorria. Oso ondo, Íñigo. Bai. Sorte hon, Ni hau zaniak.
Venga, ba. Venga, gero arte. Bidea zema dauden. Zenbat esan dituzu, 20 bat egongo diela? Hemen, bai, baina igual gaurre nola hartu izan den atzotan, debanetik aspalditxo baino gehiago goie. Egunon, Mikel! Egunon! Ez dakizu zenbat hartu ditugun. Hola? Mari Carmen, zemuz? Ondo? Zemuz zabiltza, asko hartu aldituzu? Batzuk bai. Esan dit gizonak, hombre, zu gu baino beto, Esan dit, Juan Carlosek atzore gehiago hartu zen itxula bea baino. Ez? Mari Carmen, inporta aldizu nizukin tartetxo baten egotea. Zutaz ikasteko pixkat, emakume izanik. Akado txibi bat, Ez da hortzen? Baina, bueno, tertulin goxo egongo nahizukin. Bueno, Juan Carlos, eskerrik asko, Plazerra izan da. Asko ikasiet eta beti gogoratuko zaitut lehenbiziko txipiozukin hartu nolako. Zure arbotako txibi horrekin. Hoi da, ni esker. Hala. Bueno, bati bestea. Hala, sorti dakazuen eta beste harpatzen duzu bene. A ber. Errako bizen artien. Hoi da, eharra izango nitzeke, Hoi bat abesten atetik harrapatzen hastea. Epa! Aizu, iritsi bezain pronto lehenbizikoa, Juan Carlos! Txapelketa inezkeo irutzen zait, Mari Carmenega. Irabaziko hula, Mira, hola ze hundie. Epa, Eskupitu baino gehiago itxen edit. Hau da katxarroa. Hau dezakeu, Mari Carmen. Piskatu laizea, piskat. Aizu, tabakoitza beraldetik zergatik? Bueno, ba... Egi esan, Bai. Egi esan. Zer da, terapia de pareja itxeko mogu? Ez que lehen izatezan, igual batak nahi zeteken duen. Alderdi batea gutea eta bestea. Da beti, otegilan, herrietan, eta horregatikan. Esan dit? Bueno, kosta parte handi baten zuzela emakume bakarra txipitan. Eta hori zergatik izangoa? Oitxura falta badao. Bai, nik uste, bai ez. Bai. Mari Carmen inguru honetan arrantzan dabilen emakume bakarrenetarikoa da. Eta senarrarekin pike sanoa darama txipiak harrapatzerako orduan. Baina hori bai, eguna bukatutakoan, ea nor gehiago harrapatu. Bueno, eskerrik asko, Mari Carmen. Noani. Herritik barrura. Oso ondo. Zein du asko, eta segi, Eskerrik asko. Hola, maja. Bai, agur, bai. Oso ondo. Epa, egunon. Hori duzu. Zer ezate? Bizi ala izo? Bizi, existio. Amenga, Herriko festetan. Polita ikusteko, sokamoturra. Kanpotik ikusteko polita. Bueno, sokamoturra, enbola hauek edo, Kanpotik, Erki, pena ez da la ondo ikusten, hemendik. Horreia, pasio, txoko bat ikusteko kontua, bai? Ito kolgea. Venga, pasa. Giru eharra, duzu. Bai, aterirako gintzot eta... Eharra zezena, Bete indazio gori. Bai. Jode! Zio jendia, launtzeko. Jode! Gurutze gorrixa bertan zioko, zage. Bazpare. Hemengo giroa ikusita ezagun da Debak harreman berezia duela zezenekin. San Roque jaiak ez lirateke berdinak izango ondarraren zipristinik gabe. Baina aukeran nik itxasoa nahiago. Panoa portura. Dantza egin behar diote gain.
ermitara, San Rokeko ermitara. Jesus, oira debozioa. Debozioa, hori da Debak San Rokerekiko duena azaltzeko hitz aproposena. Uda honetan askotan ikusi ditugu bere santuak omentzen dituzten herriak. Batzuek dantzen bitartez, beste batzuek prozesioekin. Deban santua sorbaldan dutela ermitarainoko bideari ekin diote 4 gizon sendok. Izena nola zu? Iera. Aizu Iera, nola deitzen zaio dantza honi? San Roke dantza. Eta normalen, emakume naiz eta gizonek itxen due, o...? Ez, 2013an hasi ginen emakumeak sartzen, baina egia da, orain dela 46 urte ere emakume batzuk entzutela. Bai, Eta kondaira zertan datza? Hola, pixka labur bildu. San Roke etorri zen eta orduan zaua pestia deitzen dioguna edo izurrite bat Izurritea, bai. Eta Deba herrixa izurritetikan babesteko edo, ez zitzaien usten Deban sartzen eta orduan Artzabal aldera jute zian. Bai. Artzabalgoa gelditu ziren herritik kanpo eta orduan esan zuten, guri San Rokek babesteko izurritetikan egin zuten promesa eta orduan hasi zian santua San Roke egunean ermitara. Baina San Roke berez hemendik etzan pasa. San Roke ez? Ez. Txibitatik edo? Txibitatik egin, bai. Bai? Nik hartu batzuk. Bai? Bai. Fundamentu ibai, gaur? Baina nahi gutxik egin diez, Bai? Noaz, azorra altzoaz? Bai. Uno, jona? Egunon. Ibonezi? Bai. Zemoz? Ondo. Bueno, aitu. Zer etorri zate. Arrantza leona bezala, hor baldek iskuta dute dauzkazu. A ber. Ikustia, begi handik, Begi handik, ez da ez. A ber, dena txiki. Honek beirane arpegiria posa ematen. Hau da posa. Barrura sartuko naiz, eportaz pasaizu. Zorrotan juntzea? Nik zeiretan etxetik inerten. Zeiretan. Zeitarretakoan izango zein Bai, zeitarretakoan. Gu gaur izen maiten eta bilok etorri, Osto herrik alde nola, aliatu gate bara, horrela zion. Tokilek hartzeko. Hau utza hongo, ez da? Hor dakat ogile. Hor goien dakat, hau lotzen den tokilean. Dakat lasunek, lagunek direz. Zer esaten duzu lesuna zen editzen jozo? Korrokon. Korrokona, bale, lesuna. Korrokoia. Eta sartzen den eskue, etortzen diez txupatzea. Eltzen diot, gero bereiz bota. Nun daude? Hemen epizketa horretzu. Bai? Ungo gara momentu baten, Bai. Bai? Venga. Hoxe, sekula entzunez noana. Zer? Norbaite korroko jai. Jateko mate ziola, bai. Zai bezala, zakurra edo katue bezala. Bai, berdin. Beti, ontzen azalduko dire. Hor batzuk galanta, ja. Bai. Hori, handizena, etortzen dut, beti musua zabaten. Ezautzen ari duzu? Ezautzen banaka? Banaka, ez. Baina handi hori ezautu ezo? Bai, handi hori, bai. Txakur bat edo katu bat ezela, ordo? Korroko jak, lasunak jate aldia, nik ezautu handia jate zituna. Asko jaten doi. Zuk zeu joan aldezu sekula? Bai. Eta? Musuek. Bai, egile. Rofritu egin behar, zaundu jakin. Erki, bueno, jungo gea bera. Bera. Venga, arranka motorra eta. Buka ez. Nik uste jakin dezaketela zeinek ekarrion santue. Zu, seguro. Bai, Amen lau. Zure bai, bestea, eta urte asko damazkizu egiten. Horretu amarra irazio eta arrazkeo zedanak. Zuek zeate, anaiek eta Gioba. Arre bat eta gazten, auzokoa. Auzokoa? Orduan pixka monopolizauta dugu zuen familikin, o? San Rokea? Normalizarrotik bat izatzen. Baina, geho zurgua lagatzen hundia, bere ordezko bizute bilatu eta engantxo. Eta zu berri, izango zen honetan zu gaztego izanik? Bai, zenbat urte? Zazpialdi oso, nio eta mami, ja. Noiz hori etorri altzea parranda inda eta jarraian?
Eta inoiz gehiago ez? Ez. Bueno, neska, emakume txistularik, hemen oitxurea da, edo ez da erresa, harrapatzea igual beste tokitan, Hemen nik uste betidanik egon dela emakumeren bat, bai, oain dela 50 urtetik onuntz, bai. Zer dauke debak, denak zeate oso herrikok. Hori egitatik gurasoak bultzatu gaituztelako, ez? Bai, nik uste bai, ez? Ni neuke, uste seme alabokin ere hoxe egin dugula, ez? Bueno, joz zauzazue. Vale, alinduko geha. Iongo geha gu behidatzen da. Eta txoixotan ikusiko geha. Gerarte. Zer da horiek, Jesus Mari? Arte batela. Bueno, fibrazko arraunakin? Iep! Ope! Zer? Ebetxe, pasiatet. Zer da, eskifa edo? Batela. Batela, baina batela zelebria da hori? Fibrazko batela benda. Fibrazkoa? Bai. Izena nola ezu? Iñaki. Iñaki, zauz alteate? Abai. Gau gogo. Abai, Bai. Baina zerrek azu, aulki mugikorra, banko mobilak gaita? Bai. Abai, agar. Tronea. Iñaki, opera? Bueno, musika, klasika, bai. Itxaso atea, bea, honekin, bakarrik. Itxasuan, musika honekin, zoragarri. Aixu, Iñaki, hau probatzea baldo? Jode, bai. Sartu, probatu. Bai, bueno, Jesus Mari, haitu, eskerrik asko gauna. Segi holaxe, honin dizuela, txipiro horiek, eta segi, ogui ematen. Bueno, probatu galdeu? Bai, zena. Arraunen nibiri atzinean gaztetan, Iñaki? Bai. Bai, Batelak, traineria, bere garaian Getarin, tainerun. Getarin bai, Bai. Aukarai bateko arrantza batela da, ezta? Bai. Lehen eurreskua baino. Zergatik iruditzen zaizu tebak ez dula sekula traineruik euki? Jendea eta dirua. Eta gero, hori, patrozina horrek eta... Itxasoan ibiltzaltzea? Bai. Zer moz ibiltzen da itxasoan hau? Fenomeno. Bai, ha? Bai. Bueno, gaur netzako egun historiko izango. Ze ba? Aulki mugiko horrekontzi baten itxasora lehenbiziko aldizateatzen ez. Bai, Bai. Bueno, beste hiru. Bat. Bi. Iñaki. Venga, zu marka. Arki utzita, Jungo gara, bixi, hauntza. Tira, zu marka. Ze plan daukazu zu gaurko? Nik gaur, dakau San Roque kalean, salda eta txoizua. Bai? Zerak edutxa hartu eta hautza noa. Bueno, gauza, tingo deu. Denbailen ara jun, nik igeri pixkaten, eta ni salda eta txoizu hartzea junez. Bueno, jan izango gaitu. Halako arrauzaio baten ondoren honena zer, eta zer izango daba, udorozoan, egin duguna, putzutara. Udako, azkeneko, prastei, azkeneko, bainua. Deban, bat, bi, eta... Gaur ere zinetxi, putzutik pasagabe. Baina non arraio ote dabil maitena. Ibon! Mos? Ondo eta zu? Ondo, zer eta? Aizu, gozatxo, loket, zutzako? Arrapatu da zu txipin horiek. Zeida! Kontuz da, ze zulotik iradoten. Ondo esaldia politiak esaldia. Bai, hau di, begi handik ez? Tamainatik dioto, ez? Ez, begi handik beste handi hori. Baina beko zu. Ni probatu bituz behar. Zego du, belauntzi aldeak mual gehiago, txipiri jatea. Bai. Bai, ez da? Bai. Hale? Ega, adikio ba. Txibixe. Txibixak. Pixkat utziko? Bai, Seguro, bai,
serio, lasai. Bai, egon, baina zein jo dezake. Zein dakik. Nika, esa. Zein dakik. Eta, egon txo. Debako jai giro atzean utzi eta Pilartxora bueltatu gara, azken bidea burutzeko. Baina aurretik, itsasoan egin ahal den gauza ederrena egin dezagun. Udako, azken bainoa. Oh! Hori jo! Udako azken baino hartu beharko du ba. Hoi da, entusiasmoa, bizipoza... Triste, no? Bai, hori izangoa. Zea, Eta, nekauta zare. Kariño hartu zut. Bai. Egita, nola kolpetizua behon beharra eta, bai. Ja, sufritxo inbazo, egia da sufritxo inbazo. Bai, bai, goxua naiz, maja naiz. Venga, putzue. Putzue. Baina nik hortik, Itzan dotore hori xeba. Hortik botatzea okiko nula, baina. Putzue, Ba. Zu nundi botazo? La madre del cordero, tu. Bueno, ni seguro lagoa naiz. Tota, mea. Hemen, pekainen eman berria zu, a ber. Ba. Ba, bi, hiru, lau. Zer? Ya está, ite. Arretitu zu, hemen, ikeko golko gaurtanak. Boa, beharra dau, Beharra, Ni badeu ze proposatzen. Baino gallego bat. Hola, utzi hola, zer pixka, Airetan, deituzu, gokete, Berak ainez geho. Dituzunak eta ez dituzunak ikusiko ditu. Txipiro jaundi bat, Txipiro. Bai, begi handi bat. Begi handi bat, Bueno, ze. Venga, baino gallego bat, azkeneko eguneako. Gallego bat. Ze eskazkei. Ni euskalduna. Baina euskalduna egin behar. Goiarritara, ez zaizu baten behatu. Venga, angoazti. Zimazo. Urrutia jun. Baino gallego ikia. Vale, venga. Itxoi. Bukatzen nahi gara! Oan paseiaz, unei hori. Zea, ez da pentsaure. Ez da pentsaure. Bai. Eurre! Gaztainazpi! Azkeneko trabesia Pilartxon. Getaria dugu helmuga. Abenturari hasiera eman zion portua. Azken txanpa hau ere, berezia izango da biontzat. Eufa! Eharraketa. Eso, ez dia hondigik, Emaitena? Gainak ejauen gotza? Obia, txiki. Ondo, bazerenak? Nina jo txikilla, Bai? Nada, ez probatu tinta, nindazkoa. A ver. Jo. Eharraketa. Bai ez. Hau bako zer den, ez da? Bizkarrez horrentzekua. Haze txipirotxak. Beharra da. Hori jo. Hakizu ze, pila bat eskartzea izu ze, asko ikasi ez dutaz, Bai? Bai. Adibidez? Zugandik
Bueno, itxasoko ze ikusi dauken gauza asko gutxi izkiazu baiestrinkea, korapilok itxen, haizea nolaike baita sentitzen, detaile txikitan, itxasontzarenen detaile txikitan fijatzen, aprobetxa egiten dugu bizkarka gaudela, gauza hauek esateko lasaiak euskaldunekea. Joan bilo bizkarka gaudela esan berko nuke. Zukin maite mindu nahi. Eta nik ordu ningo nizuke plas, eta urena putzua. Maite mindu, kariño hartu behar. Kariño hartu geha. Bai. Mira. Harin beste nahi biotanik. Gaur, hau, estofalduko. Ez da Inglaterrako erregin. Ze? Kaskitxo, Eskerrik asko, Kaskitxo, Zuguzko duna. Txibi freskoa. A ber, banua. Txibi freskoa. Nik hartutako. Oze, horrek erreba dutako. Nik bakarra. Baina norbeak arrantza dutakua, osein dakua. Beste zaporea dauke, Beste grazioa dauke. La. Ezin dut horrekin. Ezin dut. Eta hori zertako abestezu, zertako torretzen dizu burua. Ez, hola askotan, despedida eta agurtzeko momentu iristen dian. Hori eta ez gustatzen. Horlako melengak etiakin ezin dut. Baina, etxe gustatzen. Beste oso gozoa zea ba. Ba, baina etxe gustatzen. Ni unkitxu ikan nahi zerrez. Eta orduan batzutan, igual nervioa zaintzait, baina, bez, ointxe bezala. Bani, izazin errez. Baina hola naiz? Ni itzit bate gustatzen da, bai. Aiztu baniz, zensura, nergure okutzen da, nergure hau, Hoi tipula bat ira. Nerrez aizera gaina. A ver? Tiazu paket. Tiazu, paore, Ai, Beran azul baldek izun zu. Ez zaitxuta enbeste botako faltan. Ondo pentsauta. Aitena! Ibon! Erki bilega. Ba, bai. Ai, Jesus. Oin parro gure, no? Joder! Biarringoet bai, baina zu nola jotzen dezunagatik. Came to the end, it seems you had heard. As we walked the city streets, you never said a word. Oraintxe Maitena eta biok Getariako portura sartzen. Hementxe hasi zen gure abentura eta hementxe bukatuko da. Gauzak hasi eta bukatu egiten dira. Esperientzia bikaina izan da. Gure kostaldea ezagutu eta batez ere jendearekin egotea, jendearekin hitz egitea. Maitenarekin, baita beste lagun askorekin ere. But where are you now? Where are you now? Do you ever think of me in the quiet, in the crowd? Strangely less in pain. Bueno. ¿Por yo? Salinas, venga, marcha. Bueno, cierre, venga. Sigue ondo, ¿vale? Sigue ondo. Zango da cara berri, Seguro. ¿Vale? Venga. Ale, agur, Pilartxo. As I took my leave to go, it was Nikon bakarri zen, berdat hemen? Arraro ingo zait. Aspertu ingo zea. Bakarri. Aspertu ingo zea. Aurra. Bai. Eskerrik asko. Hala. think of me in the quiet, in the crowd. Nioan igual hori hora ez naiz joango,
Filipineta eta Igual eratago? martxa ingo etola, bakarrik. Bueno, bakizu, noro behar badezu, egun erintzeko. Jo. Aio, jo. Iritsi gara helmugara. Hemen bertan hasi genuen bidaia uda hasieran, eta pertsona baikorrenak ere ez luke denbora honetan bizi izan dugun guztia pentsatuko. Kostaldea inoiz ez bezala sentitu dut, bere jende eta txokoekin. Abentura honetan 11 gauza ikasi ditut, eta ez bakarrik itsasoarekin lotura dutenak. Itsasoa oso erakargarri omen da eta baieztapen honi ezin diot arrazoia besterik eman. Laizter arte! But I know that's what you love, 'cause you know I love the same. Aio! Honi ez nioke agurra esango, gero arte baizik. Where are you now? Do you ever think of me in the quiet, in the crowd? But where are you now? Where are you now? Do you ever think of me in the quiet, in the crowd?